Kaixo, ongi etorri Scratchen bideo berri batera. Bideo hontan jarraituko dugu Escape Desertekin. Lehenengo pantaila sortu ondoren, egin duguna izan da programatu pertsonaia mugitzeko eta mozorroak aldatzen juteko ibiltzen dela simulatzen dugularik. Orduan, orain hasiko gara pantailan objektu berriak jartzen. Orduan, horretarako hainbat aukera dauzkagu, bai, objektua marraztu ditzakegu gu, edo internetetik deskargatu. Nire kasuan, dauzkat batzuk hemen internetetik deskargatuta, bilatuko ditut, eta hementxe daude. Orduan, hauek deskargatu ditut pakete oso bat internetetik, eta jungo gara behar dituguna jartzen. Kasu hontan, adibidez, horrelako bat, kokatuko dugu hemen, eta tamaina aldatuko ditu. Eta honela, behar ditugun objektu guztiekin. Camping denda bat, jarriko dugu, tamaina aldatu, eta aldatuko diogu izena, gero errazago programatzeko. Denda, beste bat, jarriko ditugu kaktus pare bat dekoratzeko. Hauei ez diegu izena aldatuko, ez ditugu erabiliko programaziorako. Orduan, tamaina aldatu eta listo. Hemen bat. Horrelako beste bat. Vale, jarriko dugu horrelako zu bat. Beste horrelako gurditxo bat. Hemen behian. Eta falta zaiguna da horrelako palmeratxo bat. Eta honekin ja behar ditugun objektu guztiak jarrita dauzka. Printzipioz. Vale. Oin hasiko gara programatzen. Objektuak banaka. Aldatuko digu lehenengo honi izena, zua, adibidez. Zua. Eta honi gurdia eta palmera. Vale. Behin izenak eta aldatuta, hasiko gara programazioakin. Egingo deguna da, pertsonaia lehenengo programatu, jolasa hasten denean zerbait esan dezan. Adibidez, jolasa hasten denean, kasu hontan, mezu honekin hasten dela, jarriko dugu historia bat bezala edo, desertuan galduta nago. Ez dakit nola aterako naizen. Hori 2 segunduz adibidez. Eta beste mezu bat jarriko dugu, esanez. Gainera, urik gabe geratu naiz. Ez zait denbora asko geratzen. Adibidez, bale? Orduan, honekin hasiko gara pixkat historia kontatzen, eta helburua izango da objektu ezberdinak lortzea desertutik atera ahal izateko. Nola lortuko dugu desertutik ateratzea? Kasu hontan, ni pentsatu dudana da, bakoitza pentsatu esala nahi duena, baina nire kasuan izango da globo bat edo sortzia, eta globo horrekin lortu beharko dugu, ihes egitea pasamortutik. Globoa lortzeko hainbat elementu hartu beharko ditugu pantailan, globo guztia osatu eta horrekin ihes egiteko, ez? Orduan,
Hasiko gara adibidez programatzen sua ukitzen dugunean pertsoneak zerbait esan dezan. Orduan, jungo gara lehenengo beti bezala etengabe jartzera eta baldin. Eta baldin honen barruan sentsoretan dakagu sua ukitzen. Orduan, sua ukitzen dugunean jarriko dugu mezu bat esanez. Suak zerbaitetarako balio dezake, hartu egingo dut. Adibidez, edo gorde egingo dut. Gorde egingo dut. Vale, guazen probatzera. Eta ikusten duzuen moduan, objektu guztiak hasieran agertzen zaizkigu. Guzti hauek egin behar duguna da, hasieran desagertarazi eta play ematerakoan agertu daitezela beraien lekutan. Hasten da hitz egiten, ez digu denbora eman irakurtzeko igual, alduta nago, ez dakit nola aterako naizen, gainera hori gabe geratu naiz. Bale, ez digu denbora ematen, beraz hemen denbora aldatuko digu eta 3 segundu jar. Eta ben ja bai, alduta nago, gainera hori gabe geratu naiz, ez denbora asko geratzen. Eta hasi gaitezke ja jolasten, sua ukitzerakoan, suak zerbaitetarako balio dezake, gorde egingo dut. Eta listo, hengoz hori daukagu. Bale, guazen jarraitzera, beste ezer egin baino lehen, objektu guzti hauek desagertu daitezen hasieran eta play ematerakoan berriz agertu daitezela. Horretarako, jungo gara objektu bakoitzera eta jarri beharko diogu banderan klik egitean eskutatu. Eta jolasa hasi jasotzen duenean erakutsi. Eta bada espada jarri dezakegu kokapena, bai, nahi gabe mugitzen badegu edo, kokapen horretan hasteko. Bai, hau gaizki indet. Ze kokapena ez dago ondo. Izango da, gutxi gora bera, 161 eta 120. Vale, eta horrela, vale, alderantz izango nun, vale, egitean, erakutsi. Vale, kokapena jarri da gaizki. 120. Oin bai. Desagertuta dago, eta play ematerakoan agertuko da kokapen horretan. Eta hau errepikatu behar dugu, beste objektu guztiekin banan-banan. Vale, eta honela ja lortu dugu objektu guztiak desagertzia eta play ematerakoan behiraien lekutan agertzia. Vale, orain jarraitu dezakegu pertsonaia programatzen. Zertarako, kasu honetan, sua ukitzen duenean, esango du, suak zerbaitetarako balio dezake, gorde egingo dut. Eta nola lortuko dugu sua gordetzia? Egingo dugu inventario moduko bat aldagaiak erabiliz. Eta horretarako sortuko dugu aldagai bat, sua izenarekin, eta ezarriko dugu sua aldagai hori 0ra hasieran eta sua ukitzen dugunean izan beharko da bat. Osea, bihurtuko dugu batera. Horrek esan nahi du, suaia hartu egin dudala. Guazen konprobatzera eta oingo dugu aldaketa txiki bat. Vale, sua 0 da, eta ukitzen dugunean, sua bat bihurtuko da. Horrek esan nahi du ja hartu dugula. Oin dakagu arazo txiki bat, eta da, sua ukitzen dugun bakoitzean, jarraitzen duela mezu hori esaten.
Eta ja behin esan da, ez du zentzurik behin eta berriz agertzea. Hori konpontzeko egin dezakeguna da hemen, baldin bat jarri, eta erabiliko dugu aldagai hau, honekin, eta sua. Sua berdin 0 bada, hau da, zurik ez baldin badaukagu oraindik, agertu beharko da mezua. Eta gero ja, sua batera aldatzen denez, ez da berriz mezua agertuko, ze sua ja bat izango da. Orduan, baldintza hau ez da beteko, eta ez du mezua esango. Vale? Orduan, behin mezua esan da, sua bat izango da, eta ja ez da berriz agertuko. Eta ingo dugu antzeko zerbait objektu guztiekin. Baina lehenengo, guazen aldaketa txiki bat egitera edo gauzetxo bagitzera, eta izango da sua hartzen degunean, desagertu dadila su hau adibidez. Orduan, bikoiztuko dugu hau, eta modu errez baten egiteko, ezabatuko dugu sua dena, horrela, más o menos, gutxi gora bera, hortxe, eta aldatuko diogu izena, honi esaten, su gabe, eta suarekin. Orduan, zer da ingo deguna? Ba, hasieran, suaren tankera edo mozorroa izango da, bale, hori hemen dikin behar dugu itxoen. Hasieran suaren tankera izango da suarekin, eta nola esango diogu oin tankera aldatu dezala sua ukitzen degunean? Ba, pertsonaitik mezu bat bidali beharko diogu, bidali mezu berria izango dela sua hartu edo gorde, eta sua gorde jasotzen duenean, tankera aldatuko da su gabera. Eta ben ja bai, honek sua ukitzen duenean, mezuak esango ditu, edo mezua kasu honetan bakarra, bidaliko dio mezua honi esaten gordetzeko, eta ia sua desagertuko da aldatuz tankera edo itxura. Vale. Hemen ikusten den bezala, pertsonaia agertzen da suaren horren azpian. Orduan, konpontu dezakegu hori, jarrita hemen, itxuran, joan aurrealdeko geruzara. Jarriko dugu adibidez jokuaren hasieran, eta ja gainetik agertuko da. Bai, konponduta. Orduan, suakin indegu beharrekoa, eta beharko ditugu beste bi gauza, kasu honetan, hemen kanpoan dauzkaguna, gero, urrengo bideoan ikusiko dugu nolain kanpin dendan sartzeko, eta bertan gauzak bilatzeko. Eta gero, atera, sartu, alizateko. Baina, kasu honetan, kanpokoak ingo ditugu, oraingoz, izango dela, palmeratik hostoak hartu beharko ditugu, zesto bat edo sortzeko, eta gurditik hartuko duguna izango da tela hau globoa sortzeko. Orduan, hau pixkat antzeko zerbait da guztietan, ingo duguna errazteko bikoiztu, hemen sartu, kontuz hemen barruan sartu gabe, ze bestela ez du ondo funtzionatuko. Sartu behar dugu etengabe horren barruan, baina baldin honen kanpoan. Orduan, baldin eta ukitzen badugu adibidez gurdia, ingo dugu berdina, baina aldagai berri bat sortuta, kasu honetan tela deituko diogu, tela, eta tela 0 bada, mezua esan beharko du.
gurdi, adibidez, gurdi honen telak globoa sortzeko balioko dit. Adibidez. Bakoitzak nahi duena idatzi dezala, Nire kasuan izango da holan simple, asko ez luzatzeko bideoa. Orduan, eta esarriko dugu tela batera. Horrek esan nahi du tela hartu degula, eta hasieran ezarriko dugu tela zerora. Orduan, tela 0 da, ukitzen dugunean testua esango du, eta tela batera pasatuko dugu gure inventario horretan gehituz. Eta azkenengo gauza da, bidaltzia mezua, tela hartu, eta gurdian tela hartu jasotzean aldatuko dugu tankera edo itxura. Horretarako sortuko dugu berri bat, hau adibidez, modu errez baten ezabatu dezakegu, karratu bat eginez, eta ondoren transparente margotuz gainetik. Listo, orduan. Tela gabe eta telarekin izena aldatuko dugu. Ondo errazago programatu ahal izateko. Orduan, tela hartu mezua jasotzen duenean, tankera aldatuko da tela gabera, eta hasieran jarriko diogu telarekin agertzeko. Guazen probatzera. Gurdi honen telak globoa sortzeko balio dezake. Tela hartu dugu, eta listo. Mezuakin berdin. Eta falta zaigu, zuhaitza edo palmera programatzea eta ingo dugu antzeko zerbait. Hau komplikatu dezakegu, esanez, adibidez, palmera ukitzen dugunean, ostuak oso altu daudela eta ez garela heltzen, eta inbeharko dugu adibidez, eskilara batzuk edo lortu, ondoren palmerara igo eta ostuak hartu ahal izateko. Baina, bueno, hori ja, bakoitzak nahi duen bezala indezake, eta bideo honetan behintzat ez dugu egingo. Egingo dugu simpleago. Ja, azkenengo gauza, hau bikoiztuko dugu, eta kasu honetan palmera ukitzerakoan errepikatuko ditugu pausu guzti hauek. Aldagaia sortu, ostoak izenakin, adibidez, ostoak hasieran izan beharko dira 0, eta ostoak 0 baldin badira, testua esango dit, osto hauekin globoaren saskia sortuko dugu. Edo sortu dezaket. Beraz, hartu edo jaso egingo ditut. Vale. Beraz, eta testua pixka luzea denez, 3 segundu jarriko izan. Orduan, ostuak 0 badira, testua esango du. Ostuak hartu ditugunez ja, batera pasatuko dugu, eta bidaliko dugu mezu bat, esanez, ostoak hartu, eta palmerak jasotzen duenean mezu hori, itxura aldatu beharko diogu. Osto gabe, eta ostoekin.
Vale, eta berdina, ezabatuko ditugu hostuak. Gutxi gora bera. Eta horrelako kolore berdinakin ingo ditugu arramatxo batzuk. Gutxi gora bera, horrela. Eta ja, programazioa berdina da. Aldatu tankera hosto gabe, eta hasieran aldatu tankera hostuik. Eta honela, lortu dugu, objektu guztiak, bakoitza ukitzen dugunean, hartzia edo, ez? Gure inventari horretan gordetzea. Bai hostuak, bai tela, eta baita sua ere. Eta listo. Oingoz, horrela utziko dugu, eta ondorengo bideoan ikusiko dugu nola egin dezakegun dendan sartzeko, eta denda barruan izango ditugun objektu ezberdinak hartu, eta ja amaieran globo hori osatzeko. Vale? Bueno, hurrengora arte, agur!